Berebiziko espio. Arratsaldeko 8:10, New York. Bai politak ero, biontzako alkandola hawaiarrak. Bai, polit-politak dira txikiak. Eta orain nire partez, tori laztana. Hara, possession! Onenetan onena da, eta dendako azkena da. Ea, jarriko dizut. Ah. Eh? Hank, nora zoaz baina? Benetako maitasuna aurkitu behar dut. Lurrin ikara. Arratsaldeko ordu 2:00, Beverly Hillseko institutua. Mutiko uniformedunek zerbait berezia dute. Bai, debekatuta egon behar luke hain ederra izatea. Ea ba, neskak, hemen dituzue eskatutako bi te izoztu eta kaloriarik gabeko txokolate izoztua. Mila esker, David. Aizu, David, baldaukazu planik datorren larunbat gauerako? Au, David, barkatuko al diguzu, eh? Nesken kontuak. Jakina, bai, lasai. Sadie Hawkinsen dantzaldira zurekin joateko eskatu nahi zenion, ezta? Hori da ba kontua Sadie Hawkinsen dantzaldian, Ales. Neska gonbidatu behar du mutila. Bai, baina ez duzu pentsatu agian neska honek ere mutil hori gonbidatu nahi duela? Tira, neskak, mutilek ez dute hainbeste arreta merezi. Batez ere honek, argi baitago nigan dagoela interesaturik. Zer? Barkatu, zer diozu? Egin dezagun itun bat. Gutako inork ez du David dantzaldira gonbidatuko. Lagun minak gara gauza guztien gainetik. Ez gara mutilengatik borrokatuko. Harrigarria. Ondo erraza izan da. Ekingo al diogu lanari, neskak? Zurekin dena da lan da lan beti, Jerry. Badakizu zer behar duzun? Norbaitekin irtetea. Oh. Ez daukat horretarako astirik, eta zuek ere ez. Fenomeno bitxi bat gertatzen ari da New Yorken. Gizonak bat-batean euren emazte eta neskalagunak uzten hasi dira. Mutilak arraroak dira gero. David izan ezik. Bera ezin hobea da. Batez ere larunbateko dantzaldira joateko. Andereñoak mesedez gatozen harira. Gizonek oso modu bitxian alde egiten dute. Jantzita dauden bezala joaten dira eta gero ez dago haien berririk gehiago. Hori bitxia da. Oso bitxia bai, hona zuen egitekoan lagunduko dizueten gailuak. Hemen dituzue taula aerolabaingarriak. Gerriko luzagarriak. Erloju eskanerrak, dundun bota itsasgarriak, eta makillatzeko tresna jokoak. Izan nahi duzuen itxura programatu eta berehala gauzatuko da automatikoki. Programa? Telebistarako prestatu behar dugu? Aurki ezazue gizonak non dauden eta zergatik desagertu diren. Hemen duzue emazte atsekabetu baten helbidea. Benetan ez duzu etorri nahi? Emakume bakar asko dago orain haietako batekin irteteko. Ah, zorte on, andereñoak. Arratsaldeko 3:00, New York. Urteurrena ospatzen ari zineten eta senarrak besterik gabe alde egin zuen? Ezin dut ulertu. Hank eta biok oso bikote zoriontsuak ginen. Ez genuen inoiz ezertxogatik ere eztabaidatzen. Horixe zen nire Hank. Ros, etxea arakatzen utziko diguzu? Bai, noski aurrera. Lanpara honen atzean begiratuko dut. Ah. Aizu, David, Ales naiz. Agurtzeko baino ez da. Eta galdetzeko Sadie Hawkinsen dantzaldira etorriko zaren nirekin. Tira, deitu idazu, agur. Ez, hemen ez dago ezer. Ezer aurkitu duzu? Zer da hau? Hanken kolonia biltzeko erabili nuen opari papera. Zergatik ez ote nituen golf makilak erosi? Zer ba? Lurrin pixka bat bota nion eta berehala alde egin zuen. Benetako maitasuna aurkitu behar zuela edo esan zuen. Interesgarria, non erosi zenuen? Ekialdeko denda txiki batean. Possession. Natalie Valentinen eskutik baino ez. Ah, sekulako hotzikara eragiten dit horrek. Bai, iragarki merke eta iruzurtia da. Baina oso eragingarria. Astebetean 1000 botila saldu ditut. Natalie Valentine genio bat da marketing kontuetan. Aupa, Nat, botila bat erosiko dut. Barkatu, agortu egin zaizkigu. San Valentin eguna dela eta apalak hustu dizkigute. Eta horko botila hori zer? Ah, itzuli egin dute. Berdin digu zorrotadatxoa falta badu. Entzun, mesede bat egingo dizuet. Gaztegiak zarete eta bihotzak hausteko, lurrina porrot hutsa da. Porrota? 1000 botila saldu dituzu, baina. Eta orain 1000 bezero atsekabetu ditut. Ni neu barne. Guau! Bai, botila bat eman nion neure senargaiari, eta desagertu egin zen. Sinetsидazue, hobe duzue ez hartu. Dirudienez, lurrin horrek gizonak uxatu egiten ditu. Ondo dago hori jakitea. Kendu gauza hori nire ondotik. Bestela ez dut dantzaldirako lagunik aurkituko. Egilea aurkitu behar dugu. Barra kodea dago botilaren atzealdean. Erloju eskanerra erabiliko dut egilea bilatzeko. Nik gizon uxatzaile honen tanta batzuk bidaliko dizkiot Jerryri aztertzeko. Ederki neskak, ni oraintxe nator, makillajea errepasatu behar dut eta. David, dantzaldira etorri nahi duzu nirekin musuak, Clover. Zer, arrastorik bai? Parisera joan beharko dugu neskak. Arratsaldeko 6:15 gutxi, Possession lurrinaren banaketa zentroa. Baina zer da usain hori? Hortik behetik dator. Eta zer da hau? Kirasdunen batzar nagusia? Eutsi sudurrari neskak, barrura goaz eta. Ah. Nire benetako maiteak ez du bisitaririk onartzen. Zu Rosen sena... Bonjour, monsieur. Kolonia gozoa. Botilarik eskura dezakegu hemen? Hemen emakumerik ez, nire benetako maitea izan ezik. Utzi hau nire kontu. Benetako maitea baino ezin sar daiteke hemen. Tira, ze gertatu da? Adats kolpea eta irribarrea ondo irteten da beti. Hau sekulako kasurik bitxiena da. Neurri latzak hartu beharko ditugu oraingoan. Aizu, Sam, uste dut hau latzegia dela. Tira, Alex, saia zaitez gizona izaten. Mila esker mutilok. Nahiko ondo egiten ari gara, lagunik lortu ezean geure buruarekin joan gaitezke dantzaldira. Ah! Botiletatik upeletara, merkatua zabaltzen ari dira gero. Oh, aizue, euria ari du hemen barruan, tanta bat erori zait. Ai? Ez da euria, Alex, kolonia baino. Zerbait ez dabil ondo hemen. Zergatik botatzen dute kolonia? Ez dakit, baina esan behar zaie gehiegitxo dela. Neskak? Mutilak, begira horri. Huh? Begi zorrotza, Alex. Ea laborategi horretan zerbait aurkitzen dugun. Goazen behera aztertzera. Jabearen izerdi eragilea. Ez dut inoiz gauza arraroagorik ikusi. Jerriri deituko diot, honezkero eginda egongo da koloniaren analisia. Ondo da, Alexek eta biok izerdi eragilea aztertuko dugu. Bai bitxia. Ez du erantzuten. Berriro saiatuko naiz. Kaixo, David. Sam nauzu. Honezkero ez zara lanean egongo, baina tira, gauza bat eskatu nahi dizut. Sadie Hawkinsen dantzaldira etortzeko nirekin. Deitu idazu. Eta? Tutik ere ez. Gauzarik bitxietan bitxiena da. Jerryrekin hitz egin duzu? Ez, ez zegoen bere lekuan. Bai, arraroa. Bo, agian norbaitekin irten da. Oh? Gure benetako maitea. Horra, Natalie Valentine. Oh, ez. Hotzikara sartu zait berriro. Gure benetako maitea. Azkar, guganantz dator eta. Gure benetako maitea. Gure benetako maitea. Gure benetako maitea. Gure benetako maitea. Hau txantxetakoa da, ezta? Ene bada, ez al daki txarra dela azalarentzat makinako eguzkia hartzea? Ez da eguzkia hartzen ari, bere izerdia koloniari eransten baino. Beraz, horren izerdia da gizon hauek guztiak harrapaturik dauzkana? Ah, sekulako genioa da, zera sekulako eroa esan nahi dut. Makurtu ni? Ze hor esan duzu? Ba zera, zeu zara nire benetako maitea. Miresleok, harrapa itzazue. Arin, taulara! Ah! Oh! Ai! Ah! Ah! Gelditu, Clover, gelditu! Ah, huts egin dugu. Presta itzazue ontzira botatzeko. Aizu, lehenengo zergatik ez dugu hitz egiten. Zertaz hitz egin behar dugu, gorroto ditut zuek bezalakoak. Atzetik ehunka mutil dituzten 16 urteko eskolako erreginak. Entzun, ez dira ehunka, dozenaka bakarrik eta David salbuespena da, geu gabiltza haren atzetik. Zuek ez bezala, nik nerabezaro penagarria izan nuen. Baina begira zer lortu duzun, ederra zara, adimentsua, pixka bat eroa, baina terapia on batekin hori sendatu egiten da. New York lehenengo urratsa baino ez da izan. Orain badakit nire koloniak eragina daukala. Munduko gizonezko guzti guztiak lurrineztatuko ditut, eta inork ez nau sekula berriz baztertuko ez ezetzik esango. Zuen heriotzaren ordua da, espioiak. Ito itzazue betiko! Hara, Jerry da, salbaturik gaude. Benetako maitea aurkitu behar dut. Nire benetako maitea. Ez, bidali diogun lagin hau zaindu du antza. Ene, gureak egin du, Jerryk ere ezin badio aurre egin. Jaitsi kaiola, has dadila ikuskizuna. Zeure esanetara. Ez, Jerry, ez ezazu egin, ez dizut berriz esango emakume batekin irteteko. Baina hobe zenuke kasu egingo bazenit. Zorte on, espioiak. Aizue, neskak ideiarik bai? Gailuak dauzkagu. Urperako arnasgailurik edo ez baduzu, espioi esentzia izango gara. Egundoko ideia izan da hori, Sam. Bai, diba erotu batek ez dauka zereginik hiru espioi presturen aurka. Clover, horixe! Hori zer? Geure kolonia egingo dugu Nataliren lurrinari aurre egiteko. Irekiko dugu leihoren bat, kiskali beharrean naiz. Baina, Clover, ez al zen hori kontua. Hartu botila bat eta goazen hegazkinera. Aizue, geldi hor! Geldi, ezin da hemendik igaro! Nire benetako maiteak. Hona gure lehen mireslea, gurekin eramango dugu. Agian, badakizu pilotatzen? Arratsaldeko 6ak, lainoen gainetik. Tira, neskak, lehenengo Nataliren hegazkin banaz arduratuko gara, eta gero Nataliz. Jausgailurik gabe, ez da pentsatu ere. Pentsatu gabe da. Geldi edo lurrineztatu egingo zaituztet. Nire benetako maitea! Zein gozoak, baina ez zarete nire gogokoak. Nire benetako maitea, zure nahiak aginduak dira niretzat. Ederki, manikura azkarra egingo eta eztitan bustitako kakahueteak ekarriko? Tira, neskak, amaitu da lehen fasea. Diba makurrarazteko ordua da. Hau ez da gure plana, ze gertatzen da? Gure lehenengo zita da hau. Pentsatu dut afaldu ondoren zinemara joan gai... Entzun, neskatoiek gainetik kentzen baldin badizkidazu, ahaztu lehenengo zita, zuzenean zurekin ezkonduko naiz. Banekien nik Jerryk sekulako bihotza zuela. Emakumeentzako astirik ez daukan gizona izateko oraingoan ondo heldu dio. Barkatu Jerry, baina zeure onerako da. Ah! Uf, ia gureak egin du. Onartu behar dugu Jerryk badakiela emakume bat zaintzen. Nork esango zuen horrelakorik? Zer egin behar dugu orain? Azkarrago! Ez dago maitasuna azkartzerik, baina zugatik edozer. Makillaje lan azkarra egin behar dugu orain. Azkenean, hona benetan dabilen estalkia. Hau xaboi zoragarria, pixka batek minaria egiten du. Zer? Egizu zerbait! Kontrola galdu dut erabat bihotza, batez ere zuri zor dizudan maitasun handian. Oh, hau buruko min ikaragarria. Laztana. Sentitzen dut, Andrea, baina harreman hau amaitu behar dugu. Nahiago dut bakarrik hegaldatu. Biba! Hona gure Jerry berriro! Oh, nik maitasuna sentitu nahi nuen. Zoriontsuak zuek nahi beste mutiko maitale izan da. Ez da zori kontua soilik. Oh. Adats kolpea eta irribarrea da. Ez dago muzin egingo dion mutilik. Oh, zergatik ez dut horretan pentsatu. Mila esker ni salbatzeagatik, espioiak. Ez da izerdiagatik. Oh, ez aipatu izerdirik berriro. Goizeko 10ak, Beverly Hillseko institutua. Tira, neskak, zera, egitekoa amaitu dugu, baina gauza bat aitortu behar dizuet. Baita nik ere. Eta nik. David dantzaldira gonbidatu dut. Eh? Ai, ene, hau izugarria da, ze lagun klase gara baina gu. Berekoi xamarrak diren horietakoak. Ez dezagun geure burua gehiago estutu. Bera sekulako mutila da. Aizue, zergatik ez diogu eskatzen hirurokin etortzeko? Ideia bikaina! Goazen galdetzera! Ah! Aizu, David, pentsatu dugu agian ez duzula oraindik Sadie Hawkinsen dantzaldira joateko lagunik. Barkatu baina, Mandik eskatu zidan herenegun. Mandik? Oh! Gure izerdiko lurrinak konponduko luke ba hori. Ez, ez du merezi. Egia. Alferrik izango da, marka guztiak hausteko moduko mutila data. Tira, arazo hori konponduta. Baina beste bat dugu konpontzeko. Nor gonbidatu behar dugu dantzaldira hain denbora laburrean? Tira, Jerry, ederki pasako duzu. Barkatu andereñoak, baina institutuko dantzaldira joatea ez dago nire agendan. Oh. Barkatu, Jerry, baina hau zeure onerako da. Oh!